zaparradak, ez dut babesik, arren ez jun nire albotik. Uxoa, non gaude? Ontxe hemen gaude askotxi, bai? Loratzen zentruen iriki berri dan espazio berri baten, nere txokuen, bai? Era izena jarri dixot, baina, loratzen barroko espazio bat izangoan, non bakoitzek bere gauzak ekarriko txun eta nire bide laguntzan bitartez saiauko gehan edo ingo duen hori harintzie eta egunerokue pixkete errestie. Hemen ongi etorri espazio goxo ontan indizu. Ez da oso ondile, baina nik uste nahikue bide laguntza polit bat iteko. Hemen bi argitxo egin gaude giro xamur baten. Eskerrik asko, elkarrizketa honen proposamena onartzeatik. Zuri. Malutak podcasteko elkarrizketa hau. Eta aipau duzu, bide laguntza, aipau duzu akompainamentu edo barrura begiratzeko prozesue. Ze proiektu berri baten zaude. Bai. Izena duna ERA. Bai. Hori da, galdetuko dizut oin. Nahiz da zu pixketa aurreratu duzu. Zer da ERA? Betu, era da buruen denbora askun ibilidetan aukera bat. Eta justu izenburu horren pien gainare aurkeztet, era aukerak eraikiz, bai? Ze niretzako gauzak itxiko modu bat da, forma bat, momentu bat, bai? Era hitzek behar gauza asko esan nahi ditu, eta, hoxe danak barne hartute niri aukerak eskaintzizkiten momentu bat, eta leku hontan aukera dut martxan jartzien. Lehenore erakin ibili naiz igual beste aukera batzuk aurre ikusten, ze asko gustatzen zat eskulanak ikie eta gauzak nire kabuz konpontzie eta beste bizin berri bat ematie, eta gauzak beste era batea behitzeko aukeri esortzie. Baina, hortiken zaio ikusten nuen bezin modu eta momentu honetan beste hainbat gora beran ondorixoz, onaxe iritsi naiz. Eta orduan era izangoa, oinartik isidetan dana bestin eskure jartzeko aukeria. Ze politia, ez zerbitzura jartzeko modu bat, ezta? Aipau duzu, gainetik ze eskaintzezun, laguntza individuala alde batetik. Bai. Hortaz aparte? Bai, laguntza individuala alde batetik, eta laguntza individual hori baitare jantzteko edo beste era batea bideratzeko, bakoitzen aukerak errezte hori edo bideratze hori, taldeko igual autoezagutza tailerrak, bai? Momentu honetan esan dezun bezala, leku hau igual espazio txikixe da taldeko gauzak iteko, orduan aukera hori beste erakunde edo beste talde batzukin elkarlanien osatzeko proposamena da. Beti ordie helburu horrekin autoezagutza. Bai? Eta gero baita ere tailerrak, baina tailerrak justu garapen personalakin lotute. Bai izen lekena emozioekin edo autoezagutza hori gatazkak kudeatzeko, edo liderguen nola eman, edo ikasgelan eta hezkuntza testuinguruen feedbackan kontue, azken baten akonpainamenduekin lotute dauden hainbat gairi buruzko tailer zehatzak emateko aukeri. Eta azken bat, elkarlan proiektuek proposamen desberdinetatik sortu laizkenak. Batek baldin badaki aurren garapen ez dakiz zerren inguruen, nik horri osauin lehiket guraso bezala horren aurrien nola
nola aurreike dugu edo ze bizipen sortzizkigu eta horiek nola erreztu lizkeu baitare guretzat eta baitare bide lagun izateko seme-alabakin edo, lanien, irakasle bezala, enpresa testu inguruen nola ez, aukera desberdinek. Izenak arreta ditu dit. Aurrenako aldiz irakurri nunin, hori, gonbida nindun gelditzea, ezta, eta hausnartzea. Ustezu era berri baten sartzen nahi gehala, orokorrien jendartie? Dudaik ez dauket. Nik uste dut aspaldi sartu gehala alde batetik eta gero bestetiken, atzetik gabitzela denbora oson, esateko erabat. Nahi gaituztela eman norabide baten gizarte bezala, naiz dago igual ez kontura edo kontura, baina ez nahi kontura edo ezakipadanik bakoitzeko katzea leku desberdinien, ez? Eta hortik bizi ditu bere gora berak aldun errezen, baina hori azkar dihun. Eta gu ez hainbeste. Gure aldaketak askoz motelo edi, askoz pausago hauek, eta gure gorputzek ez dugu igual hain errez usten mugimendu horri jarraipen nahi. Eta igual ez du nahi, baina ez nahi horrek ez hortzigu beste zintasun bat ez, eta horri aberre nola horrek iso. Ontxe, etorri zait esan dezunin gure resistentziak, ez da? Gorka horbizuken azken atea duen kantan esateu, erantzunek dazkigun galderakin funtzionatzea dugu, ez da? Horrek segurtasun emateigu. Nik uste donea erantzunik gabeko galderakin jende asko etorriko hala. Etortzeu dezu, ez da, konpainatzeko. Eta gainarenik galdera hosek iteko. Eta galderak egiteko, zu. Igual galdera gehiokin ateatzeko, ez da? Hori da. Ze hona. Eta igual entzulegu galdeko, eta usoa zein da? Usoa asko jar gazte bat izango, tondikene. Ibilbide luzie dauket neurrixen, bai? Esperientzia asko bizitzi gustatzezat, eta horrek, beste behin aukera asko eman ditxit, gauza berrixek ikisteko, probatzeko, oso kuriosa naiz, izen naiz txikitatik, eta kuriosidade horrek aukera asko eman ditxit, viajatzeko, jende pilu zautzeko, eta, bizipen hoxe danak nirekin ekartzeko. Eta bizi esperientzia hori gogoratzen gina, emozio nauzea, eta emozio horri leku indiozu. Zenbat kostatze egon, ez da, horri leku itie, horri gea estaltzen. Zuk, haunea etortzean persona horren bide lagun, esango deu igual, erabaki ausarta hartu duen persona horren bide lagun, ez da, nik uste, barrura bitzeko erabakile hartzie badala ausardi bat eskatzeula. Zukin dezu bezala, hezkuntza albo batea utzi, eta bain proiektu berri honetan zaude. Eta akonpainamentu prozesu honen aurretik zuke, zure burui, zure barrura behitzen hasiko zinen, ez da? Bere garaien. Egontzen momentun bat, gertaeran bat, horrea bidera uzituna, esan zenuna, hasi berko nahi hemen, nire ezin egon nahi beira, edo nire barroko lorategio pixket, argile edo atentzio pixket jartzen, ez da? Esan nizuten bezala oso kuriosa naiz. Orduan, nik neure burun ingurun asko hausnartu dut, edo nik hausnarketako erreztasune dauketela igual esan laiket, nuk esati igual raro da, baina pentsatzeko erreztasune edo dauket, o pentsatzea emateit, eta nik jakin nahi nun hori normal zan edo. Edo danok ite deun edo ez, porque nire ustez danok ez genuen iten, ez? Hori igual txikitatik enjun naiz deskurritzen, beste danan kaldetut, nik ez nahi utzat, bakoitzo hain desberdinek gehala, ez? Eta nik uste horrek lagundu zila batxe, psikologia ikasketak burutzeko determinazio hartzea, edo hasieratik hori ikisiko nula, besteik ezpak kuriosia ez jakiteko nola demontre funtzionatzen den. Eta gero zerringo nun horrekin galdetzen ziren, ez dakiz zingo, baina behintzet jakin nahi dut, ez?
eta beti jakin min horren bitartez naiz, eta gero baita ere erakutsi dibe gauzan aurrin kritiko izeten, ez? Eta emate guben lelena ikusten, baina baita ere beste buelta bat ematen bazparea, beste atzetik zer dagoen, edo ez dagoen, eta aztertzeko, eta orduan horrekin beste hainbat gauza naiz deskubritzen, eta beti neure buruei beti indixot kino bat, ez? Gero hainbat lanpostutan tokauzat igual neuri bildur gexo edo bertigo gexo emate ziben gauzak ikie, eta horrek aukera eman dit beste prozesu batzutan parte hartu, eta coaching ikasketak iten jo naiz, eta horrekin neure burue baita ere ezautzeko beste momentu luze bat hartu dut, eta baita ere, ezagutzan kudeaketan inguruen beste masterren bat, eta, beti hona izikisten, eta hori kanpoa bire eta barrure bire aplikatzen, neure burue beti lasasotiken bizitzeko, neure buruei aukera berrexek eskaintzeko testu inguruek sortzeko, eta oin era. Oin era. Eta, oin baita ere hasi naiz erakin, terapia gestanteko kursu egiten, kursu edo. Tresnak hartzen jarraitzezu. Eta ziurrenik honea etorrikoanak igual herramientak baita ere beharko ditu, edo ez? Zuri zerrak lagundu dizu, adibidez, ibilbide hontan, zure prozeso personalian? Zerrak edo zeinek? Zein izan dizure heldulekuek? Momentu baten ez eroitzeko, baina zerbaiteko reusteko, ez da? Niretzat heldulekue beti inguruko babesa izen da. Ingurun jendie, konfiantzazko jendie ukitzie, eukikoten aukerie konpartitzeko, eta horrekin kontatzeko, norbere barroko gauza kontatzeko, eta horri leku bat iteko, eta zorautez nahola ikusten laguntzeko, eta aurre haiten laguntzeko. Bat inguruko babesa. Ez du beti zertan pertsona igual auki izen, baina behintzete bat emat. Sentitzen aizeana, normala dala norbaitek esango izula, ez da? Zaizula zerre arrabe gertatzen. Hori da. Lehen aipaezu kuriosidadea, eta pixket ondik eta atzeo jongo naiz, kuriosidadea hitzek eramaten hau ume txiki batena, eta zu guain zean usua izateko indezun ibilbidi, ez da, eta ondik zure gandamakizu ume hori, ez da, usua txiki hori, eta segurunez genea egongoa beregan, ume horrengan, ondik ere zaguarri asko, mantentzeitunak, ez da, ume batek dauzkenak. Baina oin, usua heldu ontatik, galdeko nizuke, zer galdu dezu haurtzaro garaitik? Zer galdu detan? Nik ez dakit galdu edo gorde eindetan. Noiz bat erabiltzeko, edo noiz erabili leiketan bazpare horre ukitzeko. Igual ez dut egunerokun erabiliko, baina galdu bestela esango nun, baina igualeko konfiau edo ingenua dozate beba, hori izetet segitzet. Orduan aurre aile da, jendik pentsago honi hartu erri zaplaia. Baina, hola xe da. Orduan, igual, ez dakit, gorde baino gexo da, hankak gexo lurrin jarriko txou eta ikisi hori horrekatzen ez. Baina bestalde baita ere berreskuratzen ze bestela inoiz ez dezu aurre aiten igual ez, eta... Askotan geroak uste ditugu ezaguarri horiek, ez da, edo oso noizin behin atatzen ditugu, oso espazio konkretutan, ez da, eta ez egunerokotasunik. Eta oaingo usua heldu honen baitan, izure izateko modutik, zer daukezu soberan edo sobran? Batzutan, traba asko indit kurioso izetik behorrek. Porque kurioso izete honekin, eta
Bai, kurioso izate honekin azkenin inoiz ez dezu amaitzen. Inoiz ez dezu amaitzen. Eta oinartere momentu bat eukidet ez, nahi izen dutena kurioso izate hori bastartu. Bastartu edo behintzet gorde, eta behitu, lanpostu bat daukezu, erdizke guztoku edo ez, bueno, bai, estabilidade bat ematizuna, ze beste ez, ikisi, hortan moldatzen, eta jazta. Erresa da, ez? Plazer bizitzeko. Baina ditu kuriosidadek ez ditutzi, hor gelditzen. Baina bestalde beste aukera batzu sortu dizkitez. Oso kontziente zera, bai. Igual ez dizula usten horrek, nolabait estabilidadia, bai. Estabilidadia eta nire lekue mandar beti ezin duela egon, ez da? Elkarri ikutzen. Bueno, hortzu ez da? Apustua usarta indezu. Bai. Eta alde hortatik zorionak, ez dalako erreza. Gaur egun, hain mundu edo egoera edo garai ziurgabe hauetan olako erabaki bat hartzia. Eta jarraituz, hirugarrengo galdera, ze gustatuko litzaizuke zure bizitza erakartzi honea, oain? Hombre, ekartzeatik ondo jungoala jakitie. Ziurgabetasun hori pixken morriztie, ez? Baina, bueno, baita ere hori norbere burun konfiantzi ukitzie, erabaki hau hartzeko ere, hori pixket gexo, hori karri berden nire burure, konfiantza gexo nire burure. Konfiantza. Bai, beti izatea, ez? Pasaudunak, errexo laguntzuna, pasatzea dijun bati. Nik hori iztet beti hola siniztu. Bai, igual pasau berdu nahi konfiantzi matexo. Baina igual arek espaldi matua akatzakin, zeinek daki horrek indun bidie dala egokina. Igual beste bide bat dao, baina beak pasau dulako hortik bidera nahi bazatu. Eta igual zuk beste bide bat nahi dezu, orduan horrek beti itza gustatzen hori hola izetia. Niz zentzu hortan lan ontako batipat, hombre, lagune baldimazea, pues bai, nik hola inun. Baina justu nik oin nahi detan bide laguntza bideratze testu inguru hontan, ez den nahi nik indeten nahi bestiek, ni nahi dut behasen bidi laguntzi edo behasen bidie errestie ez da. Orduan zentzu hortan, pehauen lekun jarri eta pehauen bidie eraikitzeko tresnak eta ispilu lan nahi nuke. Askotan ikuste ez ditugunak dielako hizkuntza ez berbala deitzezakon hori, ez? Iguala oso ondo garaute dugu, baina gero igual zure gorputzek edo zure barne emozioek beste erabatea idie zuri adierazten eta zu nola hain garaute okezun burun ez dezu hori ikusten eta orduan igual kanpotiken profesional batek bisek ustartze aldizen edo ez ikusten edo beste aukera batzuk zure buru ezautzeko beste aukera batzuk eskaini leike. Interesgarri askotan gure buruen diskurso oso politik gelditzea, ez da? Bueno, baina, maitzen jungo beha, eta musika zer da zuretzako? Bizix igual. Zuretzako bizia. Wow. Eta, eskaun dizu kantu bat aukeratzeko. Eta esan dizu kostaintza izula. Zein da kantu aukera dezuna? Tesla batzutan. Potente, Bai. Martxosu da kantua. Bai, hori da. Eta ze transmititze izu? Esan desun bezala zalantzazko ukiditute kanto aukeratzeko garaxen, baina baitaren nahi nun zehozek garaiko izetie. Zibestile igual atzea jotzeko erreztasune neukene beste kantu batzuk aukeratzeko momentu jakin batzukako. Zen ez da kantu bat, ez dauket kantu bat, biziko kantu bat. Momentu bakoitzek eukidu bere kantua edo kantu bakoitzek bere momentu bat akorreraz ditu balogu izan. Eta kantu honek berriz ekartzitena da oso eguneko edala eta gizartien inguruko begirada nire gustoko bat transmititzeuela, baina ez modu melankoliko baten, baizik ritmoekin eta teknologi horren gaur egungo presentzio horrekin, ez? Eta justu baita ere Tesla batzutan, ez? Eta nik teknologia asko gustatzen zait.
bai? Baina, klaro, zertako noiz da nola ondo bereiztute, ez? Eta gizartie da hola obratan. Eta, bueno, gero asko gustatzen zat, ez? Egia Donostiko oso da. Ondo aztertu duzu kanta, zure egin duzu, ezta? Eta, bueno, hor kantu bukaeran esateu, eta zuri lagundu dizu asko heldulekutako bat izan da konpartitzia. Kantu honetan esateu nola gabiltzen egunero bakarrizketak pilatzen. Hori iten aidanak, esango jo aukera edarra dakela hemen eran, elkar banatzeko, espazioa, eta... Hori da, ez esateu zein gozu argixek emendatzen. Hori da. Bueno, Uxua, eskerrik asko, placer bat izan da. Ez da, guztu ontzea? Bai, eskerrik asko. Aurren arte. Eskerrik asko. Agur. Ikusi nahi dut esla batzutan, tazunon eskutatuko zara, argiak itzaltzen direnean, argiak itzaltzen direnean. Eta hemen gaude, bakarrizketak pilatzen, bata bestearen gainean. Bakarri sentitzen ez batzutan, ikusi nahi dut esla batzutan, tazunon eskutatuko zara.